gure mundu konplexu dela, Jesus berari egiera jartzen dituzte haren testigoak. Jesus dugu egiazko gauza eta argi. Eta Jesusi begiratuta gu geu izatera nahikoa gara. Gaunak zoriontsu izatera deitzen ditu. Eta bihurtzen izatzen diaren bideo. Eragozpenak egiten. Zutik, mandezen plazera karizteari, abestoaz, fortunan modu zalotzen.
esana.
zuen artean bada norbait, zuek ezagutzen ez duzuena. Nire ondoren datu, ni baino lehenagotzen da, eta ni ez naiz inor honen honetako elokarriak esatzeko. Guzti hori Betanian gertatu zen. Orban ibaiaz ezkerrean, han ibaizen bataiatzen. Haunak esan. Zuzen garaian eta gaur, nun otela doa, irtenbidea zuatzea, norzora, eta ez da bai gaur ikusteko gure munduan gure gizarte eta gure kulturaren eta zer da egin behar zer da eskuzioa, zer da eta gure ben estimile bat ikusera. Abenduko hirugarren igandean, beraz, hirugarriaren urbidean, esan dugu bezala Parisaren hasiera autoitzean bat, hirugarri jaian izatzen dira jardu minetik, eta gaurko igandean, ez da eztabaida horren berrian, zaldete beti pozik, esan zego bigarren igandean. Eta igande hau, osaren mezuaz, betetzen da. Iako gaietan, bada horako arrazoia zarena, presentzi uzgarri batena. Behar bada ezagutzen, zaigu baina. Bueno, nire galdera bada, hautu den pozik egoteko, pozik bizitzeko arrazoirik, eskubiderik, horren beste nedar eta garrasi dago gure mundu, zaudete beti pozik. Bizitza, hainbat aldiz komplikatu danean, zaudete beti pozik. Urbidetik bizitzaren nekeak eraman behar ditugu. Zaudete beti pozik. Guk bizi behar dugu poza ez da egoeraren da. Ezin da egoeraren hori batzutan izaten dira. Egoera pozak, baina berez poza. Ez da egoeratik. Gure poza, horrein batzen da poza, dukaren aurrean jarreren pozori. Hirugarren galdera piztea, gure poza, federera da. Federeren poza da. Beraz, sakona, egoeraren azkenetan, harina bai, dan arrazoekin, egoeraren aldatu egiten bai, ez federeren poza, sakona da. Ez da merkea, ez da errexeare, ez da errexeare, iturri sakona, pozorrek. Angoikoak Jesusen danen amigo, salamamen doaia. Eta gaur esan nahi zen, erugarriaren urbidean ez da. Inor ez da bila geratu, post horren alboan, post hori gabe. Inor ez da bila geratu, denetza da. Maria Gamek, Aiosten Jesus. Horregatik hor bat egatzaileak esaten dien, zuen artean. Behar da, ez ezagutzen. Arreak, bere gure buruz esaten hori bat aldiz profeta bezala. Basamortuan, hitz egiten zuen, basamortuan. Basamortuan, egiten den ahotsa da. Eta behar bada, hutsik entzun nahi duten deia delako, basamortuan. Azken batean da nahi egin, denoi errexeko egiten zen. Beste egin bat gauzen zutea ez da. Baina, egugarrien urbidean, ospigarriak dira, sale ospitatik da, tradizioak dira, zure, hori da. Behar bada, hori bada. Kulturatu gabe, behar bada,
Goiz. Euskal Ezagutu jaunaren espiritua entramanioaren federa, bere uberri urbidean, bere bihotzetik prestan izan. Zehar abitzale, erantzun hori abestuaz, zatoz hola osabatzen. Mundu honetako indarrekin hiruratu gabe, Eliza bizi dadila beti jainkoaren bideratzen. Egin
segi beti zuetan, gure buruaren eskaintzari ezten duen baria. Eta bete ezazuduan, sakramentuaren bidez, zeure salbamentaren duen. Jesucristo gure jauna bitartez. Bera dugu profetano zailetan zinetik adierazia. Andre Mariak maitasun xamurrez bezalera. Juanek etortzen bezala esan. Baita etorri zela erakustera. Lerdi estekuz ezan ilegal figura ministerioa konpresatzen. Otoitzean termine aurten batzat. Eta beraren koresperetan alai. Horregatik egin eta goien zure haintzai horatzaren beti eta beti abesten dugu.
izan dugu jauna mundu guztiak zabalduetan presentak izan. Gaur Kristo heriotzak gaitu eta bere bizi historian parte izatea ematen duguna igandea ospatzea hemen bilduan. Eramazu gaitasun osoa, Francisco gure gaitasun duke, Fernando gure gutzatik eta zurea dezu Antonio Nervi osoak. Izan dugu jauna, gure arte zure anajotzen zikun gure zemile hauek gaur oroitu nahi ditugunak. Aitorri Valencia da, eta Jesusa Zineruelo, hauen heriotzaren lehenengo urtebetetzea. Eta Jose Jodizi emazte Margarita Esper eta semea alaba Fernando eta Sofia. Perico Echaniz eta emazte Mari Carmen Garate. Pedro Paredero emazte Agustina Cortán eta Sanedura. Juan Miguel Álvarez, Coldo Odriozola, Brígida Álvarez, Enrique, Carlos Margarita, Milagros Solópez, Imán Lara, Luis David, Carmen Tabarín Nieves Echanes, Luis Larrea Marta emazte Marita Nandalona, Juan Elorza Casemiro, Merche Albizuri, Julián Zabaleta, Idorri Albertzatzako Kide Illac, Julio Carrión eta Luis García, Luis Lizarrate, Tomás Echaniz, Valentina García, eta Isidro Echaniz, gure zemile hauek, zure zerbitzaile, zure Jesucristorekin heriotzea bat egiten ezke. Iztueran ere, berarekin bat izan behar. Eta hildako guztiak ere, garbitzazun zeure aurpegian garbitu. Erruki zakizkigu arren guztiok betiko biziak itxila izan, baikoaren amamaria haren sorekin. Haren zenan Josean zantuarekin. Apostolo eta Marko bizantuarekin. Egizan guztietan zure egizan izan den izantuarekin. Eiekin batean gore zantzan Jesucristo zure zenearen bitartez. Onen bitartez, zuri
Debido sempre essere cinismi da chi erano cristiani, a mundu a cui enviarli all'essere e cattività della conoscenza. La sicuro guardia di sera e mandu la ricordia, la risa di battesura, la regola di sia di sera, di salvi a tanto, ma una realtà e di sue che
Sana inizio di mettere, che parrocchia episcopale della Spagna, la Vernica Palestinale, la Centrale, Aleondiana, il Sacro Generale, eliminando la Tulu, la terra, e cita su un círculo, l'idea di guerra ricostruire una nostra società, ricomprensare il libro di Polaco e con antidici, cita su un anno, con una se